Gaur hemen bildu gara Amurrion, duela gutxi etxegabetze bat burutu dela salatzeko. Kaleratua izendan familiak 8 urte zaramatzan etxe horretan bizitzen, eta azken unera arte egonda alokairua hilero ordaintzen. Baina etxearen jabeak pisua saltzea erabaki du, eta epaitegietara jo du familia hau kanporatzeko. Familia honek hainbat erakundetara jo du laguntza esker. Amurrioko udala, Etxebide, Alokabide, baina horietako bat berare ez dio bizitoki alternatibarik eskaini. Aiaraldea ez da oasi bat. Beste hainbat tokitan bezala, hemen ere ematen dira etxegabetzeak. Alokairu bat lortzeko ezintasuna edota jabeen gehiegikeriak. Naiz eta askotan ezkutuan geratzen diren. Hemendik instituzio guztiei exigitu nahi diegu benetako urratsak ematea. Eskualdean bizi diren pertsona guztiei etxe bizitza duina bermatzeko. Eta ez dezatela bestalde batera begiratu bizilagunak eurengana soluzio eske jotzen dutenean. Langile klasearen gehiengoek bere soldataren zati geroz eta handiago bat bideratu behar du etxe bizitza ordaintzera. Eta beste batzuk horren kontura bizi dira. Betiko kontua. Batzuen aberastasuna, gehixengoen miserisa. Etxe bizitzarena gai tabu izan da orain arte. Jende askok isilpean eraman ditu alokairua edo hipoteka ordaintzeko zituen arazoak. Arazo individual bat kontsideratu delako, norberaren arrakastaren edo porrotaren seinale izango balitz bezala. Hemendik, ozen aldarrikatu nahi dugu, hori ez dela horrela. Etxe bizitzarena arazo kolektiboa dela eta modu horretan tratatu behar dela. Elkar saretuz, arazoak salatu eta kolektibizatuz eta erantzuleak seinalatuz. Horretarako, deia luzatzen dugu hemendik. Aiaraldean bizi nahi dugulako eta askotan esan dugun bezala eskualde honetan ez dagoelako inor soberan.